Osasunari buruzko esaerazar asko daude. Adibidez, Santa Loteriak sendatzen du pobria eta eria. Baita zera ere, loteria ez da inoiz tokatzen da. Bani joa beste esaera batekin. Esti eta olio, osasun eta zorion. Bai, egia izan daiteke, baina ez hartu hitzez hitz historiak, Normalean, estia eta olioak pertsona baten zainketak izaten dira. Adibidez, Lide Alkortarenak. Kaixo lagunok, eguerdion eta Lide, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Den ongi? Bai. Bueno, hemen txegaude, zukaldatzeko prestetorriko zinen, ez da? Bai, egia esan guztia ez gaina. Bai. Bikain, orduan, earki biliko gea. Bueno, meikoa zea, baina ez hospitaleko, hospitaleko iguale bai, baina etxe ibiltzea gehiago, ez da? Bai, ni famili medikoa naiz, eta iten dugu lana, iten lana etxeko hospitalizazio zerbitzuan. Eta orduan juten gea kotxetan, etxez etxe, gaixoak eta... Eta hor, bai gaixoak eta bai, laguntzea, ez da? Igual batzuk bestiala bertatik atako, baina hor laguntza bat ematea jutezea, ez da? Hoi da, batzutan bai dia, tratamentuak, antibiotikoak, zeo zer pixkat aktibogoa, eta beste batzutan juten gea zainketa aringarriak eta babes hori ematea. Vale. Bai. Bueno, ze beharrezkoa da niten dezuen lana, eskerrik asko, gogorrari bai aldi berrian, ez da? Bai, gogorra da azkenean. Ondora ematen dezu, batzutan etxean ematen dezu motxila eta guztia beteta, o... Saiatu behar gehagu ez denakin juten, baina, lanketa bat ere egiten dugu, eta gero aldi beren ere polita da pixkat laguntzia. Betetze izu gale egitea. Bai. Eskerrik asko egiten dezuen danagatik, eta gaur ringo deuna da, tipula sopa bat, gainerretako ogi batzukin, eta bolatxo batzu lagungarri. Ados? Oso ondo, bale. Adi lagunak, eharra saio bat horreta. Bueno, lagunak eta Lide, garatuko izuet pausuz, nundindoa ibiliko gehan, tipula sopa hoiteko garaian. Inbiar deuna da, nola ez, tipula eta batzu pixkat, ondo goxatuko deu, lapikuan, behin murriztuta da honian, salda botako jau, murrizten lagako deu hendik eta gehiago, eta batzui ale bat gordeko deu, zeatik hemen xerra batzuk atako ditugu, xigortuko ditugu, sartaian, eta xerra hori gordinik emango jau pixkat, igurtzi txiki bat, gazta urdina jarriko jau, eta gero hor dakaun ontzilan jarriko deu, laberatzeko, jarriko deu sopatxua, murriztuta nahiko zendua gehatu behar du, Sopatxua da, baino gorputzakin. Eta geho, gainerretzea sartuko deu, ogila gainean jarrita, gaztakin, eta hori izangoa gaurko platera noina ez regia. Baina gazta bolatxo batzuk ingo ditugu lagungarri, eta hemen dazkau gazta krema, pistatxuak, hemen dazkau intxaurrak, irugilarra, xiguleta eta aneta. Ingo deuna da, irugilarra xigortu, lauki txikitan, gaztakin hastu, baitare hemen pistatxok eta frutu lehorrak ingo ditugu, baitare xigortu, pusketetan moztu, eta sartuko jo, ila nabarruan, baina pixka lagako deu, gio gainetikan errebosatzeko pixkat. Eta baitare gaztan barruan sartuko deu, xiguleta eta aneta. Ados? Eta hori lagungarri jarriko ditugu ondon. Bueno, hau esan da lanien jarri bihar geha. Beitu, nik tipula jungu naiz, txikitzen, eta zuga dibes batzu mendikan atea, hiru ale barrun sartzeko eta bat kanpon gero ogila emateko. Bueno, ingotena da, atea lapikua. Lapikua ateako deu. Desente handila beharko ez, zeatik anor tipula desenteak hau. Gio bakizu murriztu iten dela, baina hasiran gorputza handia volumena berriz ateu. Bueno, ze hospitaletan iten dezu lana? Donostiko hospitalean. Donostiko hospitalean, Osakidetzan. Bai, hori da, gugea etxeko hospitalizazioa, eta gu iristen geha Donosti aldea pixkat. Donosti aldean ibiltzen zate. Bai, hori da.
Ados. Eta, nola iten dezu? Bai, daude jendea hospitalizatua da ona, hospitalizazioa egon berkozuna, baina etxean egoten diala, ez da? Hori da, pixkat izango litzake, hospital bateko zaintzak behar dituna, baina egonkor dauden momentun etxea jun daitezkenak, eta orduan iten dugu gu desplazatu behaien etxetara, eta tratamentua jarri edo pixka bat zainketa horiek egin. Ze gaixo mota izaten dia gehienakola etxen gelditzen dianak? Bueno, etxea ja jun izan dutenak edo. Alde batetik da, agian, tratamentu luzeak eukiko lituzketenak, egon ordez, bilabete edo, ospitalean, erabakitzen dutenak etxean nahiago dutela pasa denbora hori, eta gero beste alde ere agian, igual, minbizia dakaten gaixoak edo sintoma larritxoa dazkatenak, erabakitzen dutenak baita, behaien gati, behaien familiagatik eta gustora gogongo dianak etxian. Hori da. Hobeto sentitzen diala, baina etxen norbait balin badao, geho normalin izango are ez dakit. Komodo egoteko etxian eba, ez da? Azkenian gaixo zaudenian etxian eroso egoten da, normalen zure gunian zaudelako, ez da? Azkenen baita, etxeak emateizu, babes hori, ez zaude hospitalizatuta, inguruko jendea dakazu, ordune baita, gaixo sensazioi baita gutxiagotu iten da, zezu ere zea, zure etxean zeana, semea, aita, edo eginkizun hori mantenduta, bat pixkatere hobeto egoten da. Batzu kontrako zeo segertatzen zaire, igual etxean malaletxe gehiago daka, eta etxean atea intezai malaletxe gehiago, igual hospitalen lasa joten dia. Gero etxean ateatzen da pixkat benetako realidadea, baina hori normalean ona izatea. Azkenean bakoitza... Ez daudelako eusten zuzean nahi, ez da? Bai. Gero ere askotan zaintzaia erortze zaio pixkat karga hori, baina pixkat hola izatea. Eta nola antolatzen dago, nola erabakitzen da zein etxia dijon da etxien iten duen tratamendu hori eta ez hospitalen jarraitu? Baita dakagu beste ekipo bat, hospital barruan, juten dianak kasu horiek baloratzen. Orduan, ingresatuta dauden bitartean joaten dia behaien gana, aztertzen dute pixka daien egoera, nola dauden bai klinikoki, nola dakaten familia edo zainketa horiek bermatu daitezken. Etxian ez okerrea juteko iztu dira. Orduan egiten da pixkat plangintza bat, eta saiatzen da etxea eramaten. Gero askotan igual berriro ingresatu behar izaten dute, edo ez, edo gero bakoitza erabakitzen. Eta zuen lana, zure lana lide zehazki zein da, nola kudeatzen dezu, nola azten zeate eguna? Gu iristegia hori ospitalera, eta eukitzen ditugu bakoitzak bere gaixoak. Eta orduan daukagu ekipo bat, dazkaguna bi erizain ere baita, eta erabakitzen da pixkat hasieran zenen gana jungo zean, zeintzuk ikustiko dituzun. Eta beste batzutan igual dei batzuk ite dituzu, jakiteko nola dauden, eta horren arabera itegea antolatu. Eta orduan, zirkuito bat iten dugu, eta goaz. Eta alde batea behatzitan, bestia ez dakin nunda holako marretan, zenbat denbora dut ezate etxe bako itzian gutxo gara bera? Hori oso aldakorra da, ze igual batzutan izan daitezke bisitak motzak edo, oso zuzenak, eta beste batzutan, igual behar dezu egon hor denbora bat, horregatikan, gudakagun hona da, denbora hori eskaini dezakegula. Eta pixka bat horregatikan da igual berezigoa, bai. Eta auto arrunt batean jote zeate, edo jote zeate ambulantzi batian edo? Ez, kotxe elektriko, Renault oiek, zakit ikusitezun da, ikusten ditut, bai. Eta ordu horietakotan jote zeate, bakarrikan jote zeate, binaka, edo nola jote zeate? Normalean, medikoa beti dijoa erizainakin. Eta gero, erizainak batzutan doazte bakarrik. Orduan, bai. Galdera, eta inbarre txikitu edo oso handoa? Bat, xerretanin, hola, bertan jartzeko, nahazu hau emendikan kenduko izut, hori organikoa bota hor bera. Eta bat utziko deu, gero, esan deun hogi horiei emateko pixkatola, bixigarri pixkatu, bale? Eta orduan, zenbat zaudete talde hortan? Zenbat mediku eta erizain zaudete? Gaude, guztira, 10 zona, zekaro, banatzega ere zonaldetan. Daude, 2 multzo handi, dala, aktibos eta gero paliatibos edo zainketa aringarriak. Eta bakoitzan barrun daude 5 talde. Ordu neongoliake, gutxi gora bera,
15 talde bakoitzan, bai, 30 bat, bagea. Bai, da zerbitzu bat, jundana handitzen, pixkanaka. Eta, zuk gustatzen zukeotak gehiago jungoa, azkenian gaixua etxian hobeto dago, ezta? Bai, nik usteet... Edo leku gutxi da ospitaletan da nahi dute etxean egotea, o danetik pixkat? Danetik pixkat, Ze azkenean ebaita, ospitalerazio bat aizea saiesten edola, orduan alde batetik komeni da ere bai ospitalari, eta gero ere gaixoari normalean ebaita komeni zaio edo. Orduan nik uste apostu bat dela. Askok behaiek eskatzen dute, edo medikuek zuek eskaintzen diozu ezin izaten da bidia? Bueno, pixka denetatik, azkenean ere batzuk ja badakate ideia hori, eta esate dute nahiko genuke pixkatzuek etortzea eta hola. Eta beste batzuk agian hospitalizazio, igual, hospitala ikusteaz daude nazkatuta, eta orduan ere hango medikuek esateiete bira, dago talde bat, ontara dedikatzen dana, eta ze ikuste zuet, ze askok igual ez dute ezagutzen, hasiera baten bai emateie bildurra, baino gero ja pixkat konfiantza hori lortzen dugu. Ikusten dezunean ja, askotan, benetan gaixo eta ez bazaude, zu esan dezu konfiatuta, hobeto zaude hospitalen, ez da, babestu agozen. Babesa emateizu, ze gaina dakazu hor, 24 ordu, dakazu timbre hoi, eta bakizu beti norbait da, hola. Karo, etxean, egon behar du ere norbait, baino, familiarra, eta gero gu, telefonoz bai gaude, baino ez da berdina, azkenean. Kostatu iten da bertara iristean botoi ematen jozu, eta zaudeten buruelar segituan. Ez da hain segituan, orduan, bueno. Baino, ala ere, nik ustet nahiko azkarra izaten dela atentzioa, baino hori ez ditugu emergentzi batzuk egiten. Eta hor zer dago jende gehiago etxean, hospitalizatua etxean? Aurrak, gaztek, ja sartzaroan daudenak, zenentzako izaten da gehiago zerbitzu hau? Bat gorde berdeu eta hiru xerratu. Bai, hau gordeko dugu. Hola ondo? Bai, bikain, oso ondo. Gehiena igual, bai da, helduagoa edo, baino, tamalez hain gazte jende asko ere, minbiziakin edo beste gaixotasun larriekin ere ikusten nahi geha. Eta orduan egia dagu espezializatu bezala ingea, demanda fuerte hauek atenditzeko. Ze, bueno, helduagoak dianak ere, lehen mailako arretakin, bere ambulategiko ekipoakin, babestugo egon daitezke. Eta orduan, karo, guri tokatzen zaizkigu igual, gazteagoak dianak, edola. Hori a priori. Bueno, Lide, hemen, lehen dabiziko urratza eman deu. Bale. Oire baixetu, bai beste nik endu izuteta ja. Bale, barroa botako lehen dabiziko. Hori bota diozu gatza edola, edo... Guain emango jo, eta horrengo estutu pixkat emango jo, eta ja izerritan hasten danean, hori da gatza pixka botako jo, eta hor utziko dugu ondo murrizten. Eta ingo duna bitartian, erreportai bat ikustea jungo geha. Oso ondo, bale. Behasainean jungo geha, handa Iker Markinez gure zai, kasolako nausila, eta... Gaurkuan ikusiko zuen, kroketa batzuk inguzkibe, urdai azpikuenak, guazen ikastea. Joseba, haupa lagunok, ni Iker Markinez naiz eta Behasaina gaude, kasolan. Gaurkoan, errezeta tradizional bat nola egiten dut, erakutsiko dizuet. Etorri nirekin. Eta bai, berezia benetan, gure kasolako kroketak. Kaso honetan, urdaiazpiko kroketak. Eta kroketa zoragarri hauek egiteko behar ditugun osagaiak dira urdaiazpikoa, gurina, ekilore olioa, irina, ogi xigortua, esnea eta arrautzak. Errezetaren lehen pausoa bexamela egitea izango da. Horretarako gure urdaiazpikoa hartu eta xe egingo dugu labanaren laguntzaz. Hau, lapiko batean ipini, gurin pixka bat eta ekilore olioa gehituko diogu, eta guztia gorritzen edo erregosten jarriko ditugu osagaiak. Ondoren irina gehitu, irina ere pixka bat egosi egingo dugu, bere zaporea joan dadin. Kasolan iriki genuenetik, oso kutxunak izan dira gure kroketak, zapore ezberdinetakoak egiten ditugu, zia zerba, ontxo, gazta, eta hauek gaur hemen egiten ari ganenak urdaiazpikoanenak.
nik uste dut kroketakin denak disfrutatzen dugula, eta baduela magia berezi bat, nun jaten dugunean kroketa bat hauek bezala baserriko esnearekin, maitasun guztiarekin eginda, berehala etortzen zaigula txikitako oroitzapena. Azkenik tradizio askoko platera delako Euskal Herrian, eta gure amonek egiten zuten masa haietako kroketa bat jaten dugunean, berehala joten gera gure haurtzarora. Ondoren, esnea joango gara poliki-poliki gehitzen, eta guztia etengabe nahasten. Horrela, gure bexamela lehun bat lortu arte. Gaz pikin bat ere botako diogu. Eta noski, egosketa ondoren, egingo duguna da erretilu batetara atera, eta gozgailuan utziko dugu egun batez. Behin ongi hotza dagoenean, manga pastelera baten sartu, lehen pausoa izango da, bolatxo batzuk ateratzea, ogi xigortu xearen gainean. Lehen forma eman ondoren, arrautztatik pasako ditugu, eta azkenik, ogi xigortu potoloaren gainetik pasa ondoren, kroketak bere forma edo betiko forma hartuko du. Guk hemen dendan asko ikusten duguna da, etortzen dianean festak, gabonak, horrelako ospakizun bereziak etortzen dianean, kontsumoa erabat hilotzen dela. Eta guretzako postekoa da, jendeak konfiantza guztia eduki dezan guk egiten ditugun kroketengan. Eta konfiantza hori ez da izaten goxoak egiten ditugulako bakarri, baizik eta bertako produktuekin hornitzea gustatzen zaigulako. Bai arrautzetik hasi, zaldi bidean ditugula gure baserriko arrautzak, edo esnea dela Lazkamenditik ekartzen dugula, eta bertatik bertara karritako osagai badela. Beraz, guzti horrek egiten du konfiantza, bai egiteko garaian eta bai erosteko garaian, eta hori da kasolan arro sentitzeko dugun motiborik handiena. Hemen dendan askotan esaten digute, nik egiten ditut kroketak, eta bai, egie da ez dela zaila egiten ikusten duzuten bezala, oso erreza dirudi egitea, baina baditu bere trukotxoak, zenbat gurin edo zenbat olio erabili, gero prejitzeko garaian puskatu egiten diala, biltzeko ere denbora asko pasatzen dela, berez gauza eta detaile guzti horrikatio, jendea junda geroz eta gutxiago egiten kroketa, eta geroz eta gehiago kontsumitzen erosi edo ja egindako kroketak. Trukotxo batzuek emango dizkizuet, pixka bat neurri orokor batzuk eukitzeko. Izaten dira 100 gramo koipeko, 100 gramo irin kantitatea izaten da. Gero zuek grasa hori zein erabiltzen duzuten, jendeak asko esaten du, nik olio olibarekin egiten dut, oso ondo, nik urinarekin bakarrik, denak balio dute, kuestioa da ez eukitzea koipe gehiegi. Regitzeko garaian, garrantzitsua olioz ongi betea egotea gure kazola edo lapikoa, eta pixka bat bajua eta estua izatea. Horrek emango diguna da gure kroketaren prejiketa homogeneo eta konstante bat. Ez da komenigarria zartagi batean olio gutxiarekin prejitzea. Pare bat minutuz eduki eta ongi gorritua dagoenean, atera. Beti olio soberakina kentzeko erabiltzen dugu papela, eta ondoren zerbitzatzen ditugu plater batean, kuinkotxo batean, edo nahi dezuten bezala disfrutatzeko edo jateko gure kroketatxoak. Bueno, ekipo, hauek izan dira gaurko kroketa zoragarriak, eta badakizuten nun gauden kasolan beraz etorri, dastatu eta gozatu. Hurrengora arte! Beti kasolatik pasatzeanean aurrengo gauzak gora beha zain. Hau pasuek. Eta Iker, mi esker. Egia esan, dana erraitek, fundamentuakin eta bertako zagaiekin. Horrela jarraitu, osanzuntxu mantentzen. Behasan derreit da bertara jutean guztiei. Bueno, gureakin jarraitzeko, hemen ningo deuna da. Bueno, honi gueltak amamerretxiot. Kolori hartu behar du, Baizue, tipula sopak txui-txui ja estu non behar. Marroia da. Kutu euki behar du, hori da. Eta orduan, askotan, egoten bageat demorostia, mareatzen. Zailo karamel hori ateatzen. Buelta bat eman da utzi pixkat. Buelta batzuk eman da utzi pixkat. Bueno, hau, earki dikoa, txerreki txarraka. Eta, guain, bestaldein behar deuna da, baitu. Bai, frutur lehorrak, xigortzen jungo naiz pixkat, sartaian. Baino, ingoituguna da pixkat, xerratu pixka, bai. Nola bigun dauden,
A ber, ingotzuna da bitu, oida. Bai. Bai gainea bota, eta pasa golpetxo batzuk, traka. Vale. Igual du batzuk oso ikan gatzen, baina bestiak hundiak, bestiak txikiak, dana goxua geldituko. Vale, Hola, oso pasa bat eman denai, eta gero xigortuko ditugu sartaian. Nik baita ingotena da irugilarrai, gor puntxua okenduko jot, puxetetan ingo deu, eta baita ere lapikoti pasako ditugu. Eta aldi berian gauza gehiago kontatu berezkia solide. Beti berdina jute esate leku berdina, o txandakatzen ibiltze esate, edo nola moldatzen esate? Ba, bere saiatzegea... Baina, urtean 365 egun ez dituzuela nahi egiten. Ez. Saiatze esate alde zuen neurrin orduan. Saiatzegea pixka bat, talde berdina egoten behintzat, referentziazko, aurpegi ezagun batzuk, ere behaiek asoziatzeko, bira, badator nere erizaina, badator ja nere medikua, ze pixkat batzutan bestela, zerotik hasi behar hori ere kostaiten da. Bai, galdetu, eta zer, eta bestia, eta bai. Eta gero azkenan ere nola, batzutan, jun behar gehan, baloratzen, denborakin eta nola doazen, konbeni da ere pertsona berdinak ikustea gaixo berdina momentu desberdinetan. Eta orduan, dijoa ikusten, hau gaur ja ikusiet pixkat, ju edo hau zekan, edo ze askotan ere ez badezu lehenagotikan ikusi, etzea kapaza igual detektatzeko gauza batzu. Eta hor zertu azte, akta bat idazten, edo beti dakae jarraipen bat, edo nola moldatzen zate? Ez, normalean gero dena ordenagailuan idazten dugu. Eguneroko partea bestela evolutibo deitzen diogun hori, idazten du bai erizainak, edo bai medikuak, eta pixka bat ikusten dan guztia, esplorazio guztia, eta dena gelditzen da hor registratuta. Bai. Eta gero gu ere asko iten dugu kontatu, ez? Bileratxoak eta iten ditugu gehiago, juteko ere enteratzen. A ber, nola dago. Zuen artean eta... Gure artean asko dakigu, naiz eta zure pazienteak ez izan ere besteetaz, gero Edo zein egutan jurin behar dezulako, ale? Edo deitu dezakete eta pixkat ere kokatzeko. Osea, saiatzegea pixkat denak egoten aldoro, bai. Eta, esan dezun bezala lehen, batzu daudela minbizekin, beste daudela... Ze gaixo mota izaten dira normalian, minbizea aparte adibidez? Gaixotasun kronikoak dianak, adibidez bihotz gutxi egitasunak, edo baia ere pixka bat daudenak fatigarekin eta horrela tratamentua behar dutenak. Eta gero ere... Aiziak inoten dianak eta oxigenokin da... batzuk ere oxigenoa dakate, eta pixkat ja ere da azkenean, gauza bat baino gehiago akumulatzen dienean, patologia asko dagonean, horiek ere ja behar gehiago bestela behar dituzte. Eta gero ere dakagu asko, infekzio, adibidez, osteoartikularrak, igual, kaderako protesi bat, edo belaunekoa edo, eta gero infektatu ite zaizu. Orduan horrek behar dure antibiotiko luzea. Orduan horiek ere desente ukitzeitugu. Batez ere luzea dialako, eta orduan etxean hobeto eramaten dialako. Eta gero, azkenian ere jendia juten danian etxea, batzuk esatean da, bizitzako azkenetan daudenian, ez da? Bai. Oie ire tratamentua, segimento bat itezaile, edo beste erabatea da pertsonaiek tratatzen dianera, edo... Azkenean hor pixka bat, jun behar geha ikusten ze sintoma dazkaten, eta batez ere, etorri daiztezken sintoma horiek aurre ikutsi bar ditugu. Pixka bat, ez geha berandu iritsi behar hoien gana. Orduan, jun behar geha, pixka bat saiatzen, ekiditen minak, edo arnasestuak, edo ansiedade hori. Orduan, askotan, igual, egun baten ez dezu ezer egin behar, baina deitu behar dezu jakiteko nola dagon. Eta gero, igual, pixka bat, jun aztertzen, ze gauzak etorri daitezken, jun ere igual abixatzen, bai berari eta bai familiari. Ze askotan ere ingurukoei ere abixatu behar zaizkie gauzak. Normalian abixatzen danian, eta esaten danian, ez dakit, 3 hilabete gelditzen zaizkizu. Normalean ze jote esaten, motxea, geho luzatzeko, edo normalean esaten da guzten dezuena, edo hobeto da motxe esan da geho luzatzia, edo... Berez, denbora ez da esan behar. Ja. Ze gauza da ere gero... Baina hori esaten da, ez da? Honei pila bat eman zizkioen, da, baitu, bost dihoa. Eta hobeto dago, edo... Ez que gero hori gertatzen da. Askotan denbora bat eukita, gero luzatzen baldin badare bai, ere ingurukoak, batzutan ere,
zu prestatzen zea dakazun denborarako. Orduan, luzegia egite bazaizure bai, orduan komeni da ez esatea. Eta, bueno, bestela pixkat jun behartzea esaten, zaila dela esaten, baino hau eta hau, edo aproksimazio batzuk eman, baino la data zehatzik normalean hobeto da ez ematea. Bai. Bai, data, bai, zemuz bai. Baina beti nahi izaten dugu izakik, ez da jakin, gaur egun gehiago datakin bizi gehala. Bai, zertaz aigea itzaiten, jendean nahi du ere pixkat kokatu, normala da, ze ez dakizu igual, zauden hitz egiten, orduan esaten dugu, bueno, aigea astetaz, edo egunetaz, edo pixka bat, pues ja, zentratzeko, bai. Baina, bai. Hori zaila izan behar du kudeatzia, ez da hori dana... Nola eskatzen dezu hori? Nola egiten dezu ariketa hori zuek ere hori askatzeko? Bai, a ber, zaila da, askotan gaina igual ere zuk imardezu pixka tanteatu, paziente batek edo gaixo batek zer dakin, eta zer jakin nahi duen, eta pixka bat ere ze informazio jasateko dagoen pres momentu hortan, ze igual ez da ere momentu egokia. Eta nola dakizu hori familiai galdetzen, edo lehen da bizi esaten zaio lehenu familiai gaixoai baino? Piskat segun. Edo... Bai, eske gero dago ere bakoitzaren arabera. Dago jendean nahi dula dena argita garbi esatea eta eskatzen duna. Beste batzuk konturatzen zea, igual, ez dizutela hola garbi eskatzen, baino pixka bat ere nahi dutela. Jun behartzea ere pixkat aztertzen. Horregatikan ere importantea da ezagutzea. Bai pazientea eta familia eta pixkanaka gauzak lantzen jutea, bai. Eta, baina azkenien lehenu esaten zaio familiai eta edo lehenu esaten zaio gaixua, segun nola da hone, bai, ez da? Bai. Askotan gaixoa izan baldin bada oso kostiente gaixotasun osoan zehar gauzetaz, bai, zuk bera argi baldin badago eta jakin nahi badu, zuk gaixoakin hitzein bardezu. Ze askotan ere igual badago ingurukoak, ez diogu esan nahi, zeren ez du ondo hartuko, badaude olako bildurrak, baina hori azkenan da ingurukoen bildurra. Ja, baina realitatea gaina realitatea da, ez da? Eta jakin nahi badu, gaixoa bera da. Osa, guk argeuki bardegu ere, zein dan pazientea. Eta askotan egia da hor bai da izaten dela zaila. Familia eta hori pixkat igual kudeatzea. Eta ja gero iritsi behartzen nian momentu batea sedatu inbiar dala, edo hori zuen esku dao, edo... Bai, azkenean, Paketeko noaino da ongaixuz, noaino gakan mina, noaino aidan sufritzen edo sufritzen. Bai, gu juten geha baloratzen, eta ja ikusten ari geanean baita egoera ezin dala atzea bueltatu, sufrimentua dagola, eta pixka baia lehenago gauza horiek hitz eginda dauden momentuan, ja ere hori aukera hori bai dago etxean eitea. Bai. Baina, dia gauzak ez dala hola izaten, venga. Jun behartzea ere pixka bat dena ondo adierazten, ondo lotuta eta ondo... Bai. Bai, hori azkenien zure esku da, zuk aukeratzen dezu hori, edo nola lotzen dezu hori? Hori ere bai esan dezun bezala taldean hitz egiten dezue, edo... Gehien bat, gaixoakin eta gertuko familiakin. Ze gero ere igual badaude batzuk etxean egon nahi dutenak, baina agian azkeneko momentu horretan igual ez dute nahi etxean gelditu eta orduan igual ospitalean bukatzen dute, edo, eta bestela ja erabakitzen badute ere etxean, jun behartzea pixkat esaten, hor egongo zehala, eta lagunduko dezula ere baita bukaeraraino. Bai. Zenbat denbora egotia daka pertsona batekola etxien ingresatua eta zuek behaiena juten? Badaka pasatzia urte bat, 2 urte? Bai, badazkagu, askotan badago jendea, agian, gaixotasun motagatikan zainketa batzuk behar ditunak, baina ez du zertan izan ja bukaeran dagola. Orduan, olako perfila ere badago, eta gero badazkagu batzuk ere, gero behaien bizitzatan nahiko txukunta autonomo eramaten dutenak, baina pixka bat ja dauzkagu ere kaptatuta okertzen hasten dienerako, edo horrela. Eta gero batzutan, gure kasuan, igual, egonkortzen baldin badia, ambulategikoekin hitz egiten dugu, behaiek egiten dute jarraipena, eta agian gero
esaten diegu, bueno, gauzako kertzen badia edo nahi baldin badezute, gero berriro igual gu sartu gaitezke, ez da beti izan, ez gaude beti gu bukaera arte, ez. Eta, baina hori askotan pasatzea, bai aurrea eta gero atzea eta gero... Bai, izan daiteke. Egia da ja bukaerako fasean daudenean eta hor normalean ez, baino gaixotasunaren segun ze momentutan harrapatu eta egin dezakezu zati baten zu sartu hor, eta gero egonkortzen badea, bai, alta ematen diozu. Eta, noiz izaten da, horra azkenian zuek noiz ematen dezue postasuna, alta hori ematen dezuenian eta hori zuentzak ore bat izan behar du, ez da? Bai, kuriosoa da, ze askotan ematen die pixka bat, vertigo edo pena hori, alta... Ja etxatoz gehiago, Hori da. Lideen azuemen bakarrik utzi. Baina gero berez, esplikatzei ezu ze hona dan hori. Claro. Azkenean zu ja ikustea egonkortasun hori, eta orduan gero ere, ja sinisten dute. Baina egia da, bai ematen diela pixkat, eske etxate ja gehiago etorriko, ze besoi dakate. Azkenan, Nik hor ikusten dutena, bai, ez... garrantzitsua da zuek ikustia egonkor da hola, ez da? Bai, baina oso garrantzitsua izan behar dure bai, beak ikustia egonkor da hola, ez da? Bai, azkenean... Esatetena nik askotan, zer da garrantzitsua? Triste otia o triste izatia? Eta orduan, baina hor zuek konbentzitu behar dezu, ez da? Pixkat bai, edo igual esate jozu, biratu ze gaizki egontzean, orain arte geudela hitz egiten, ontaz eta oain, jendea ja, igual, buelta emateio, eta ja ateatzen du bere karakterra, eta bere humorea eta hola, eta esate jozu biratu, oain ja ondo zaude. Petrala zauden, Hori da, bai, batzutan bai. Gehiago behar dira edo... Bueno, oie, botako ditugu nea xigortzea, eta horiek barroa sartuko ditugu. Bueno, gero batzuk gordeko ditugu kanpotik emateko. Oso ondo, ikusi zuen bezala hemen ja tipula gitxura errazekan, salda bota jo, eta murrizten utziko deu. Zan deun bezala, Guen da, sopatxo bat izango bali bezala, baina nahet pixka zenduago geletzia, Zertik gero, ogila xigortuko deu, ogilai batzu eta gazta jarriko jo, eta gainean ondo geratu behar dute. Lapikotxua hor dakau prestatuta, labian sartzeko egokia dana, eta hemen geho gazta sartuko deuta hau xigortzen deunean bolatxok ingoitugu, eta bitarten ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo geha. Zehazki jungo geha, Eibarreaino, handao eider gure zai, gertu osasun zentruan, eta zuek gaixoak estresakin ere bai eukitzea dituz. Estresak gaur egungo gaixotasuna hunditako bada, ez da? Bai. Ikusiko zu hortzan ebai eta hauan eragina hundiak, ala, guazen ikastea. Kaixo Joseba, Iderruna Muno naiz, Eibarko gertu osasun zentrutik, eta gaur estresak hauan sortzen dituan kaltiak ikusiko ditugu. Guazen! Badakigu estresa ona ez dala. Hauantzat ere ez. Segaitzik, esango genduke 3 atal diala batez ere kaltetuta urtetzen dianak estresakin. Batetik, zela jartzen gara, urduri baldin bagare, jende aurrian hitz egiteko, txistua gutxitzen da, ezta? Hori estresauta garenian beti gertatzen da zerbaita. Eta txistu gutxi eukitziak kalte asko dauzka. Berehala ikusiko ditugu. Bestalde, periodontitisa edo entzia eta oietako arazuekin ere harremana dagoala ikusi da ikerketa askotan. Eta hori ere badakigu ja oso garrantzitsua dela. Eta azkenik, estresauta garenian, estutu eta muskularki ere kalte asko eta minak aukileik eus. Oazen banaka ikustera. Lehenengo esan dauna, txistuakin dakan harremana da. Txistua, haua batetik, mukosak hidratau eta lehunduko ditu, eta bestalde laguntzen dozku kariesak ekiditen. Gure ahoko bakteria onak edo aproposak eukitzen. Gure ahoko pH-a egoki eta neutral mantentzen. Txistu gutxi baldimadakau, bakteriak errezao sortuko dabe, gero hortza suntxituko daben azido hori. Beraz, eskaku komeni. Zein geinke
estresan aurkako pirula bat baneuka, emango notxueke, baina hori ez dakit nola egin. Hauan, txistua gehitzeko aukileikeu, jateko adibidez pixkat mingotxak dianak jan, ezta? Horrek lagunduko dozku txistu gehiago sortzen. Edo, poliki eta lasai jaten, disfrutauaz, zelako jateko ederrak dakauzen, da horrek ere txistu gehiago sortuko dago. Estresak sortzen daben, bigarren arazua esan dugu periodontitisa dela. Badakigu ja dagoeneko periodontitisa dela hortzen inguruan dagoen oi honen inflamazioa. Segaitxikan dago zientifikoki demostrauta badagola harreman bat. Estresauta garenean, inflamazio hau bideratzen daben entzimak eta gauzak areagotzen dialako. Eta errezagoa da garbiketa maila berdinakin entzia horiek gehiago haunditxu eta odoltzea. Eta azkenik, estresakin hauan inguruan dakauzen giharrak, muskuluak estutu leikeuz, eta estutze horrek sortzen ditu hortzen desgastia edo bruxismo deitzen jakona. Hortaz aparte, asko estutzen baldin badou, hemen belarri aurrian dakaun artikulazio, hau ere, izorratu edo minak, klik artikularrak sortu leikeuz. Bueno, gustoko jatan esatia zerbait zuen estres maila jeisteko, baina ez daukat giltzori. Jakin, ahorako ere txarra dala estresa eta saiatu lasai bizitzen. Hurrengora arte. Hau, Paider, eta mila esker. Egia esan zurekin beti ikasten gaude, eta bai, hauak gauzasko esatitu, ezta? Bai. Dudi gabe. Bueno, egia esan, estresak indabilen jende guztia baitu, lasaitu, kosinatu eta lasai ibili, ezta? Bizitza bakarra gau, eta batzutan nahi dugu ez dakiz zer lortu, eta azkenien okerra egite dugu. Bai, imar degula gure bidea ondoin eta lasai gehatu indakoakin. Dudi gabe. Bueno, hemen ingo deuna da, jarraitu gure errezetakin, itxura erra hartzen nahi datau. Bueno, behitu hemen, hemen dazkau xibuleta, aneta, botako jozu hemen gazta, bale? Gazta krema, emango izut goiara, eta, bueno, bi goiara, denan azteko ondo, eta behitu, hemen ingo deuna da. Hau dena botako jut? Bai, dena bota. Hemen esan duna, reboxatzeko utxiko ditugu batzuk horrela, behitu adiez erdila, eta beste erdila barru motako izut. Bale. Bale? Venga, eta hoi dena ondo naztu, eta gero, bola txokatea, bertan jarri, eta kiribildu. Oso ondo. Bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni hogila sigortzen jungu naiz. Bueno, beste gai bat, tabu bat izateala askotan, ezta? Bada jendia, bueno, eskatzeuna beste aldea juna idula, ezta? Nola izatea, momentu horietako topatu dituzu? Bai, batzutan ja topatzen duzu egoera batzuk, hain larriak edo ja angustia aina handia dan, ja nahi duten bakarra izaten dana bukatu. Eta bueno, egia da bakoitzak dakala gaixotasuna edo bizitzaren prozesu desberdin bat, eta zaila izaten dela beti dena jutea nahi duen bezala, baino gauza asko pixka bat igual planifikatu edo aurre ikusi daitezke, eta orduan oain pixka bat aigea mugimendu horrekin edo, bueno, ez dakit esaltzezun aurretizko borondaten agiriak eta gauza horiek izaten diala pixka bat, garrantzitsua dela ondo prestauta eukitzea guztia, ez da? Bai, batez ere behin, zu, etxeanean gai zure burua eta zerabakiak hartzeko, hori dena ondo uzten baldin badezu reflejatuta edo pixka bat ze noaino in nahi dezun zure bizitzakin edo zer ez zauden preste egiteko, hori komen izaten da, zegero igual ja momentu puntual hortan berandu izaten da, edo ja dago igual familia hor sartuta, egon daiteke ere gatazka, eta izaten da gauza bat. Hori txarrez ekonomia, gero bestia, danetik anibiltzea hor, no? Bai. Eta horrazkenian nola prestatu behar dia gauza horiek? Nola, osea, medikuan prestatu behar dia, o nola sinatzen dira papel horiek? Bai, eskatu daitezke, famili medikuan ere lehenago eskatu daitezke, dauzkate
agiri batzuk diala pixka bat orientazio moduan, irakurtzen dituzu, eta gero jun behartzea espreski bat testigo batzukin eta firmatzea. Eta gero registro batera eramaten dira, eta gelditzen dira zure historian zintzilik. Eta zuk aholkatzen duzu hori prestatzia garrantzitsua dela. Bai, zere hori da. Ola, behin hori eginda dagola, mundu guztiak ikusi dezake. Eta pixka bat ere medikuen aldetik ere dakagu responsabilidade hori pazienteak nahi duna egiten zaiona. Ze askotan ere igual perpetuatzen ditugu gauzak, bagian ez dianak nahi, edo, egon daiteke por gatazka puntu hori, bai. Bueno, eta hau guztian, zer da zuretzako gehiena bete dizuna, o zuretzako izan den momentu gogorrak eta ederrak eukiko zen dituen, ez da? Lan hau azkenean intentsua da, ez da? Bai, intentsua da, baino aldi berean ere gratifikantea da, ze batzutan igual ikusten dezu lagundu dezula edo emate izkizutela eskerrakola benetan. Eta nabaitzezu barrutikan ateatzen dan esker hori, eta orduan nik ustet momentu ekin gero jutezeala etxera eta esatezula, merezi du, bai. Normalian bestela, bai, holako egun puntuala pentsatzen dugu beti izango diala momentu gogorreta ez, baina azkenean egun normalak izango dira asko, baina egun puntualak izango diala bai gogorrak eta bai oso gratifikantiak, ez da? Bai, temporada daudere, bai, momentu batzuk igual ere zu segun nola zauden egon zaitezke vulnerable gota igual afektatze izu gehiago egoera batek, edo identifikatugo sentitzezea gauza batzuk imestakin baino, denetatikan. Hori adibidez, erakusten dizue unibertsitatean zaudetena, ikasten zaudetenian hori, edo hori ikasien behar da. Zuk usten duzu arlo bat egon beharko zula hori erakusteko ere bai, orokorrean, komunikazioa eta gauza horiek ez dira hola karreran ikasten, eta gero zoaz pixkat zure baitan beharra sentitzen dezulako formatzen hortan. Zaplasteko bat emendikan, bestiat handikan, da ikasten eta ikusten dezu, bai, jun behar da ikasten pixkat takto hoi eta nola egin eta nola ez egin gauza asko. Ze askotan hori da. Ez egitea gauzak ez dianak egin behar. Godi gabe. Eta, zer ez egin horietakon bat, kontatzeko hemen guri. Batzutan igual informazioa zatikaman bardala, ez hola dena batera. Ez junda hor, tromboi bota, eta... Bai. Txiri esatean, ez da, lasai, eta... Bai, bota bertara. Horrela... Bota. Bai. Eta gero, behitu, hola, nazu bat itezunean, guelta bat ematizki jau, horrela xe, treki, eta, behin, harrapatu unian pixka talde guztitatikan, trufa moduko bat bezala, ez? Hola xe. Eta gero, jain dadazka unian, honea pasatu, eta jungo geha, gero, platera eratzeko garaian. Eta hemen ningo deuna da, behitu, hartuko eta hemen, hola, behitu. Probatu eta gozo-gozua zion, baina gatza pixka bota diot, Hola, gozo-gozua gozatzen zain nuen, hasierako gatza horrekin nahiko izatea. Baina nik guztade zait, gazi-gozua egon behar du honek, gazi-gozua. Sopatxua data. Bestela emateu, marmelada emateu. Ja. Botatzen dugu honea. Tipula, hola, bilduri gabe. Dana sartuko altzait. Ez dakit Pues zaitan barroa saltzen haukeo. Almondia saltza batzuk egiteko ere, balekoa. Sartuko zait. Nik uste bai. Bai. Dena barroa. Venga. Horrela xe. Ingo deuna da, behitu. Hemen, gaztatxua jarriko jot. Indeun. Batzu jare pixkat eman diote, gustatzen zaio nahi. Gordina batzu ja asko, pixka gehiago igurtzi, baina pixkat igurtzitziakin, ja zapore hartzeu. Bai, hartzen du zapore nahiko. Bueno, hau horrela jarriko jo. Bueno, eta hemen txe, illa bukatu deu. Gure errezeta. Bueno, eta lide, hau, esategue, ordena horiak inda ibiltzeianak, une oro formatzen ibiltzen diala, ni pentsatzen den medikuak ere bai hola ibiltzen zatela, ez da? Bai. Hala behar da, bai. Batzutan lanakin eta kostatzen da, baino beti egon behartzea etengabe. Osa, formakuntza hauek ez dizkizu behan ospitalen ematen da hola, ozer? Batzuk bai, baina gehiengoa gure kontu izaten da, bai, lan ordutatikan eta kanpo, baina, behar dia. Zeingo genuken hemen, gizakiak, meikui gabe, ez alda ala. Egia esan oso beharrezkoa, esate, bai, a ber, ez gea konturatzen gaixi gauden arte. Gio gaixi gaudenian, mekatzi lamar. Ze garrantzitsua dian, meikuak eta zelan iteuen. Bueno,
Lide, irikiko aldia zu labe hori. Bai. Iriki, sartuko ez barruan hau gainerretzea, eta indeu, gaurko errezeta. Itxoin berde hori gainerretzea, eta bitarten hau dena txukunduko deu, eta guantxe gaude bueltan. Oso ondo. Gogo daka sopatxo jartzeko. Bueno, zeu zaina da honen bere, Bai, kristona. Ai, ama, erreu zainate eguna, gazta urdin honek. Hau kontu zatea guain, beti, Baitu, ze tipula sopa indeun. Ez dakiz ongo ya nobeto tipula o tostade txoiek, Ja. Edo bolatxo egin Bolatxoak igual, dituzunak, Dana emango jo. Bueno, launak, mi esker horreoteatik, zuei nola ez, Lide, mila esker, eta... Zuri, ea ez gian asko ikusten, bale? Kalean hobeto. Kalean hobeto. Bueno, ondo Bai. izan, agur launak. Agur.